da gero, etorri zara, osea, gobierno baskue, konforme dauela, baina republikanoek gero esatutzez, sozialistak, amenazau egin dabi ezela Frankota, jentien badeko, sartuko dira ara. Da, han egon zuen alkate, alkate moduko bat, esautzen guramari, guramak esautzen, a ber, porque tenemos que ir, guramak anentzuta bene, mesi egunero. Esamen haitzen bai, a ber, ajute esamen zara, eta jomolo egiten zan da, bera, eta, gero, esauzkuen juenen bible. Da, guramak hori Susana, zeme bat eukien amen. Da, no, este tren ba, a los faciosos, y estos a los leales. Gorzi bat ikas da, Yo voy a los leales, nire ama. Pues tiene que ir pa, no, yo voy a los leales, ¿cuál es este? ¿Va a España? No, sí, sí, este va a España. Ah, pues sí, gura malo se obtiene. Sí, yo voy aquí, pero a los leales. O sea que, da Susana que se obtiene, yo tengo que ir a los... Faciosos. Vale, a los faciosos. Porque tengo un hijo allí, y ahora voy allí. A los faciosos y a los leales. Gujun Winterson, la señora de Terribate, Cataluña, Cue. Cerca de donde nacía el río Ter, la sellera de Ter. Han fascista huegue a mi baño, bella, con sien. ¡Hala! Vascos, a comer farro a Bilbao, sato suen. El eixi dana... ¿A comer qué? A comer farro, esango tu zerban farro. El eixi dana, bankuek eta maize bakarrik. Uztantzin, santo guztizek eta danak, danak desaparezi dute. Batzuk esata bien, fascistak egia biela, eta beste batzuk esata bien, esetz. Hanguek etiezela erdi komunistak eta abadie behilea biela eta aportu el eixi. Arege golfo bat zutana. Erritxu bat, guzie, basora juten ginen, perrotxiko ere ekartzen. Ez ginen esetzen, bai anek onzan bat, lehizan ondoen bizizana, danak ez ezabezena. Da esatu eskun, honek dizonak eta honek txarrak. Da, kastainape bai hartzen ginen, da hane egonzan arboladie, handize bat, kortxuena. Kortezie, kortxu esan, da han hartzen genio zen. Da, bueno, nire ama juten zen josten, makinarik ez euken baina, zurzi dute, etxe biero onzinan makine dekera, da beste hiru ero, ez dekela baina errepasetan, da holan, da arek ireo esten apur bat, eta jatzen genuen, jaten genuen, goizien emotuzkoen. Ez nire, erdi jure. Ez nire eta ez dakite, ontzabatero, ontzabit txokolatero gara baxa bat. Eta gero berri zen, hori farro. Urune, hartu urune, eralgi barik eta salgaute guzti. Epini, morokine moduen egin, baina... Saizaz, morokine baina saizaz, ez da? Zabazta dute. Bai, morokine baina... Morokine hamen egiten du eralgi urune. Da gero, egiten da, ba... Piskate me, ondo egin eta ba... Baina hane motuzkoen erdi inge eta baina gozi eta barriko beste plater bat eta beste bat eta esatuzkoen horretik, esatuzkoen. Hala, a Bilbao, a comer farro.